Maitek, gure proposamenak, lehentasunak eta edukiak aurkeztu ditu. Herritarrekin goaz Europara, herritarren zerbitzura, eta hori da gure indarra, hori da gure oinarria eta bermea. Euskal Herria Bildu osatzen duten pertsonak, milaka eta milaka lagun aldaketa bultzatzeko prest. Egun hauetan, jende asko galdetzen dit, zergatik diren hain importanteak hauteskunde hauek. Esango dizuet. Euskal Herria Bilduk bi lehentasun ditu aro politiko berrian. Konponbide demokratikoa eta justizia soziala. Eta bi lehentasun horiek indartuak atera behar dira hauteskunde hauetatik. Behar beharrezkoa da. Eta hori da gure apostua. Hemen eta Europan. Eta gure programak hori eta askoz gehiago egiteko potentziala du. Sekulako potentziala dugu. Eta horregatik jarri dira hain urduri. Estatu Espainola bereziki, Estatu Espainolak ez gaitu ikusi ere egin nahi Europan. Zergatik? Euskal Herriaren ahotsa gehalako. Euskal Herria libre eta independentaren ahots bakarra izango gehalako Europako parlamentuan. Horregatik. Hori ez dute onartzen, ez dute onartu nahi. Ez dute onartu nahi guk gure bidea egingo dugula eta Euskal Herriak bere bidea egingo duela. Ez dute onartu nahi konponbide prozesua. Zein da beraien erantzuna? Errepresioa eta konponbide prozesua zapustu nahi izatea. Ez dute bakerik nahi eta guk aurre egingo diegu. Estas elecciones nos van a permitir mostrar con mayor firmeza, si cabe, el carácter antidemocrático del Estado español y de la situación que vivimos. Y nos van a permitir pedir una mayor implicación europea en una solución democrática a nuestro conflicto. Madrid no nos quiere en Europa. Pues bien, allí estaremos, allí participaremos, allí oirá nuestra voz. Debemos estar allí donde se juega nuestro futuro. Eta eskatzen duguna ez da ezinezkoa. Euskal Herria nazio europarra da. Eta zapaltzen gaituzten estatuak Europar batasunean daude. Gure arazoa, beraz, Europar arazoa da. 2014a urte erabakiorra izango da Europan. Erabakitzeko eskubidea lehen planoan jarri dute dagoeneko Eskoziak eta Kataluniak. Eta guk ere lehen planoan jarri behar dugu. Erabakitzeko eskubidea ez da virtuala. Erreala da, gauzagarria da, baita Europan ere. Si la mayoría de un pueblo así lo decide y articula de forma democrática, la Unión Europea debe avalar la creación de un nuevo Estado. Baina Euskal Herria Bilduk ez du honetaz hitz egingo bakarrik Europako parlamentuan. Gaur, inoiz baino gehiago, justizia sozialean oinarritutako egoera, justizia sozialaren beharra lehen lerroan jarri behar dugu. Hemen, azkenean, bi ereduren arteko talka eta borroka dago. Merkatuena eta pertsonena. Merkatuei men egiten dietena eta gurea. Eta gurea da erabakia. Guk dugu giltza. Bidea egiten ari gara. Eta Europako Parlamentorako hauteskundeak bide horretan aurrera egiteko erabili behar ditugu. Eskerrik asko.